elefanteek, urrutira joan gabe, hain azkarrak omen diren animaliak ez dira horretarako gauza. Elefantekin beste faktore bat hartu behar da kontutan eta zela da, trompa. Eta eskubidekin nahikoa da, ze hor dauzkatu tximinoak, lau dituzte, eta inork ez die galerazten bere eskuma beste eskuma eskutzea. Baina ez dute inoiz egin, ondorioan tximino geratu dira. Ez eta horretarako konbizio bian, izan? Ez dira tximinoa, janoa, lau eskutara, zeu dara. Parkatu. Hemen ikusten duzuen morroi hau, hain txikia bera, hain gauza gutxi, hain bila. Bueno, bera da, obra honen autorea, txalo